Bueno, eskerrik asko etortzeagatik danoi eta egunon. Maian gaudenon aurkezpenak egingo dizkizuet lehenengo. Eskuinetara Mirendo Goran, hizkuntza politikarako sailburu ordea, eta bere eskuinetara Garbiñe Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasun zuzendaria. Ezkerretara Marijo Tellería, kultura zuzendaria Gipuzkoako Foru Aldundian, eta Iñaki Eizmendi, EBT hizkuntza zerbitzuak enpresako ordezkaria. Gaur Mingaina dantzan programari buruz hitz egin nahi dizuegu. Uste dut, hirugarren aldia dela gai honen inguruan prentsaurrera agertzen garela. Lehenengoa 2017ko udaberrian izan zen, programa martxan ipini genuenean. Azterketa berezi bat egin nahi genuen, da bultzada berezi bat eman nahi genuen euskararen erabilerari baita udalekuetan ere. Eta mingaina dantzan ipini genion izan bezala. Helburua zen toki ezberdinetako aurrak biltzea, gustora ibilizita zen eta atsedenaldi bat izan zezaten lagun artean, baino bazuen helburu sakonagoko bat, eta zen aztertzea nola sortzen diren harremanak hizkuntzaren ikuspegitik eta nola eman gani ezaiokeen bultzada bat euskararen erabilerari udaleku horietan. Beste arlo batzuetan egin dugun bezala, etzan jolas bat eta etzen komunikazio kanpaina bat. Helburu nagusi bat zuen, eta zen ikerketa egitea. Beste arlo batzuetan egin dugu, adibidez Euskaraldia bultzatu genuenean, topagunearekin batera esan genuen ura etzala komunikazio kanpaina bat, baizik eta sakonean jakin eta aztertu nahi genuela nola konportatzen garen hizkuntzaren ikuspegitik gizarremanak sortzen ditugunean. Oinarrian azterketa bat egontzen eta azterketa horren ondorioak balio behar digute eragiteko eta bultzatzeko zentzu horretan. Eta mingainak dantzan programa honetan ere, itxuraz aurrak bildu ditugu, udaleku batean egon daitezen, baino jolasaldi horren inguruan azterketa soziolinguistikoak ere egin ditugu jakiteko nola sortzen diren harreman horiek eta nola bideratzen diren, eta nola eragin dezakegun euskararen erabilera normalagoa eta errezagoa izan dadin. 2 urtez egin dira, modu ezberdinean egin dira azterketak, kasu batzuetan begiratu diogu aurtaldeak osatzerakoan ze jatorri soziolinguistiko daukaten ume horiek, ze ingurutatik datu zen, eta bigarren urtean, bigarren aldagai bat ere sartu genuen, eta zen, beraien jatorrizko familietan euskararen transmisioa egin den, ala hezkuntzaren bitartez lortu duten hizkuntzaren transmisio hori. 2 urtetan, 2 ekimen ezberdin egin ditugu, uste dugu baditugula ondorio batzuk, eta ondorio horiek praktikara eramateko, hirugarren ekimen bat egiteragoaz, eta kasu honetan, eta hemen eskertu nahi dut, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza izango dugu azterketa praktiko hau egiteko. Nik baino ezagutza handiagoa dute nirekin mailan daudenek eta haiei utziko dizkiet xehetasunen eta detaileen azalpenak. Nik hizkuntza politikaren eta kulturaren sailburu bezala 5 egin nahiko nituzke garrantzizkoak iruditzen zaizkidalako. Lehenengoa, nolabait egin dut, ikerketaren garrantzia. Hizkuntzaren arloan egiten ari garen gauza guztietan, alegin berezi bat egiten ari gara eta egingo dugu konportamentuak aztertzeko eta ikertzeko, eta ondorio horien gainean erabakiak hartzeko. Bigarrena, hizkuntza politikaren arloan egiten ari garen gauzari gehienetan bezala bilatzen dugu hiztunen aktibazioa. Hizkuntzaren erabileran ipini dugu, jopuntua eta arlo horretan ari gara lanean. Hirugarrena, eta hau ere transversala da eta oinarrizkoa da hizkuntza politikan, eta da nola eragin dezakegun gazteenen artean hizkuntzaren erabilera handiagoa izatea. Aurrak eta gazteak dira orden honetan euskara gehien dakitenak, euskara ondoan ezagutzen dutenak. Eta gehien erabiltzen dutenak ere aurra eta gazteak dira. Baina iruditzen zaigu, dauzkaten baldintzengatik hor fokoa jarri ezkero emaitza handiagoak eta hobeagoak lortu ditzakegula. Eta hori da hirugarren helburua. Laugarrenak aisialdiarekin du zerikusia. Askotan esaten dugu, ikasgelak bakarrik ezin du. Aurraskok hizkuntzaren bitartez jaso dute hizkuntza edo euskal hizkuntza, eta nahi dugu ikasketa hizkuntza baino zerbait gehiago izatea. Hizkuntza bizia izatea, eta horrek eskatzen du, gelaren inguruan dauden hainbat ekintza eta ekimenetan euskararen erabilera ere bultzatzea, aisialdian bereziki. Eta hori bultzatzera dator mingaina dantzan programa hau.
Eta bosgarrena, eta honetaz ere askotan hitz egiten dugu, eta da, lankidetza, auzolana, erakunde ezberdinen arteko lana, eta erakundeen ordezkarien eta gizarte taldeen arteko elkarlana eta ahalegina. Lan amankomun hori ere ekimen honen oinarrian dago. Por tanto, destacaría 5 aspectos que tanto en el impulso al programa Mingaina Dantzan como a otros programas que estamos impulsando desde el Departamento de Cultura y Política Lingüística son transversales y fundamentales. El primero es el valor de la investigación. No nos conformamos con impulsar acciones, con promover campañas para animar al uso del euskera. Creemos que debemos realizar un examen permanente de cómo son nuestros comportamientos lingüísticos y de cómo podemos incidir en ellos. Y para esto la investigación es una herramienta fundamental. El segundo objetivo, que se da en Mingaina Dantzan como en otras actividades que estamos impulsando, es la del fomento del uso. Queremos reforzar y ampliar el uso del euskera. Y este uso del euskera, donde más facilidades puede tener, es en el ámbito de los más jóvenes, en el ámbito de los críos y crías y de los jóvenes. Son quienes mayor conocimiento del idioma tienen, son quienes más lo usan, pero también sabemos que si somos capaces de incidir en sus hábitos de comportamiento, es el ámbito en el que mayor desarrollo puede tener el uso del euskera. Y luego, sabemos que para eso también es importante que el euskera, además de ser, como es para muchos de ellos, la lengua de su educación y de su formación, sea también la lengua que utilicen en sus relaciones personales o cuando se encuentran jugando o haciendo actividades extraescolares. En ese sentido, el programa Mingaina Dantzan nos ayuda a fomentar el uso del euskera en el ámbito del juego, ¿no? Y de las relaciones entre niños. Y detrás de este proyecto, Mingaina Dantzan, se da también una circunstancia que se está produciendo en la mayor parte de las iniciativas que estamos impulsando para el fomento del uso del euskera. Y es el trabajo en común, eso que llamamos auzolana. En este proyecto concreto, como Gobierno, queremos agradecer el apoyo de la Diputación Foral de Guipúzcoa y de las facilidades que nos está ofreciendo para testar esta iniciativa que tenemos con Mingaina Dantzan, pero también tenemos representantes del sector social que colaboran con nosotros en el mismo. Eta orain xehetasunetara pasatuko gara, eta lehenengo Mirendo Baran, hizkuntza politika sailburuordeari emango diot hitza. Eskerrik asko. Egun on guztioi. Sailburuak esan duen moduan, gazteen artean euskararen erabilera sustatzea eta euskara bizipen positiboekin lotzea. Hori da gure helburua, eta horrela daukagu gure agenda estrategikoan ere sartuta eta txertatuta. Eta helburu hori lortzeari begira, 2017-2018an Mingaina Dantzaneko 3 txanda, 3 udaleku antolatu genituen. Egia da era baldintzatu batean osatutako udalekuak zirela, 2017an ingurune soziolinguistikoari begira eta ingurune soziolinguistiko diferenteetako gazteak batu genituen. Eta bigarren 2018an, 2 txandatan, 2 esperimento diferente egin genituen. Lehenengo txandan batu genituen ingurune soziolinguistiko desberdinetako gazteak, eta bigarrenean inguruneari erreparatu gabe, erreparatu genion etxeko hizkuntzari. Eta helburua hori izan, ez da, konturatuta geunden, edozein udaleku euskeraz antolatu arren, esala bat ere erreza euskararen erabileran eragitea. Eta horretan, 2 udaleku horietan probatu ziren estrategia batzuk, aldez aurretik EDTek eta beste elkarte askok probatuta zuten estrategia batzuk, probatu ziren eta beste barri batzuk ere testatu ziren, eta hortik eratorritako edo ateratako estrategiak nahi ditugu aurten Gipuzkoako Foru Aldundiari esker udaleku hauetan probatu, ezta. Inkesten arabera eta ikerketaren arabera, eta gero Iñakik asko zabalago azalduko badu ere, guretzako oso interesgarria izan zen gazteen pertzepzioa zein izan zen, ezta. Gazteen pertzepzioa izan zen euskara asko erabili zutela. Naiz eta gu sekula eskaren konformatzen eta ikusten dugun aurrerapauso txikiak direla,
pentsatu Gasteiz edo Barakaldo bateko gazte batentzako zer dan, institutotik kanpora euskara erabiltzeko aukerarik ez duen gazte batentzako pertzepzio ikaragarria izan zen. Udaleku baten, bai sare sozialetan edo egin ziren gainerako jokuetan eta elkarrizketetan euskara erabiltzea. Orduan alde horretatik guretzako oso positiboa izan zen, pertzepzioa beraiena oso positiboa zelako, eta gero konturatu ginelako udaleku horietan edo zein udalekutan euskararen erabileran eragin nahi badugu, programazioa bera egiterako orduan, uztartu behar zirela estrategia batzuko da. Pentsatu behar zela programazioarekin batera ze estrategia erabili behar ziren euskararen erabileran eragiteko, beraiek konturatu barik eta beraiek ondo pasatuz, helburua hori dalako. Eta gaur oso pozik gaude, hasi garelako ja Gipuzkoan, 4 edo 5 udalekutan, probatuko ditugu estrategia hauek, eta udaleku normal batzuetan. Hau da, 3 lurraldeetatik, Bizkaia, Araba, Gipuzkoatik etorritako gazteekin probatuko dira, eta balioke digu sakontzeko ikerketan, eta biarradetzi, estrategia hobeagoak eta txertatzeko gainerakoetan. Eta gure asmoa da, auzolanean jarraitzea gainerako foru aldundiekin ere, eta seguruenik datorren urtean, eta 3-4 urte barru, gure udalekutu guztietan estrategia hauek erabiliko dira, horrek suposatzen duenarekin, ezitzaien prestakuntza aurrera eramanez, eta helburua izango litzake udalekuetatik jauzia egitea kulturretxeetara eta ludotekeetara ere. Beraz, estrategia baliagarriak direla ematen du, jarraituko ditugu probatzen, eta horrek aurrera pausu ikaragarria suposalezake gure aisialdian eta euskara era natural baten sustatzeko. Eta, eskerrik asko etortzearen zuei ere. Diote hitza. Ni eskerrak emotera etorri naiz. Guretako plazerra da holako programetan parte hartzia. Oso pozik gaude aldundio martxan jarritzako eta sustatzen diran udaleku horiek bebai izatea halako hasitegi bat edo halako proba leku bat, halako ekimenak martxan jartzeko, eta gure aldetik oraipatzia eta gure eskua luzatzia soka dantza honekin jarraitzeko hurrengoan bebai, ezta? Hemen erakundia dauz, enpresa dauz, duda barik dano jarriko gara dantzan eta umeen erabe hauei begira, eta azkenerako hortik etorriko dira emaitzak, ikerketak bebai asko erakutsiko dozku, danok ikasiko dugu alkarrekin, eta duda barik hurrengoan emongo diran urratxo horiek bebai alkarrekin ingo ditugula, zalantzarik ez dakau. Nire eskarrik asko matea tokatzen zait, Jaurlaritzari eta baita Gaztiriako zuzendaritzari. Honen oinarrian dago, hire esku dago ekimena edo egitasmoa eta handi sortutako material bat, begiraleek asko egin dezakete materiala. Guk intuizio bat izan dezakezu, baina sailburuak esan duen bezala, ikerketa da jakintza arlo guztietan funtsezkoa eta baita hizkuntz ohitura galdatzeko alorrean, ez? Beraz, oso pozik gaude, intuizio hori sendotzeko eman zaigulako metodologia bat, eta guain probatu ondoren seguru ikusiko deula emaitza oso arrakastatxoak izango direna, eta oso pozik gure plaza eskaini, aukeratu dalako baita, hau martxa jartzeko. Ordu nik azalduko izuet, eskat mamia edo eskat zertan ari garen, ondoriak, aurrera begirakoak, ze asmo dauden. Egingo dut hasian euskeraz, gero gaztelaniare eskatu didate, gaztelaniaz ere egiteko, bietan egingo dut. Orduan, aipatu dan bezala, Mingaina dantzan udalekoak egin dira 2 aldiz orain arte, 2017an da 2018an. 2017an mundakan egin ziren eta plantamentua oso berezia izan zen, ze gainak guri enkargo hori iritsi zaigun, helburua ideia zen, hartzea eremu soziolinguistiko euskaldunetako nerabe batzuk, 13-14 urtekoak, eta eremu erdaldunetako nerabe batzuk, 13-14 urtekoak, eta nastutzea. Eta hor lortzea batzuk euskara mantentzea, eta bestek inoiz baino gehiago erabiltzea. Ez hori izan pixka bat helburua. Orduan, baina baldintza horietan arriskuak ere handia dira, eta horrez eta hor estrategia batzuk aplikatu egin beharko dira. Eta orduan ja planteatu genuen, estrategia batzuk horren inguruan lanketa berezi bat egiteko. Hori egin zen mundakako
txanda horretan. Emaitzak interesgarriak izan ziren, hori betikoa ez gu, askotan gehiago nahi dugu, baina kasu horretan, besteak beste erabilera neurketa batzuk egin ziren, ezagitzen bat, lagungarria dira, ez dakik zen batean oso zientifikoa diren, baina lagungarria dira, eta egin ziren erabilera neurketa batzuk, eta kasu horretan, Euskal erabilera 170 gorakoa izan zen, eremu informaletan, beraien kabuz zeuden egoeretan. Begiralegerik gabe eta zeuden egoera, horietan, datua indartsua zen. Eta, emaitzak interesgarriak izan ziren, hor lanketa bat egin zen, eta lehengo urtean, 2018an 2 txanda antolatu ziren, biak berri zen, baino bi ezaugarri diferenterekin. Lehenengo txandaren kasuan mantendu genuen ezaugarri bera, eremu soziolinguistikoa kontutan hartzea, txandak osatzerakoan, eta bigarren txandan esan genuen eremu soziolinguistikoa baino etxeko hizkuntza hartu ezagun kontutan. Horren, hainbat nerabe izan daitezela etxeko hizkuntza euskara dutenak, eta beste hainbat ez dutenak, baino aurretik jakinda, zenbat izango diren multzo bakoitzetik. Ezaugarriak oso diferentea dira, berez eremu soziolinguistikoa orokorrean erdaldunagoa zan denen kasuan, baina horretan. Erabilaren neurketek eta datu eskaxagoak eman zizkiguten, lehenengo txandan, eremu soziolinguistikoarenean, 158aren bueltan edo ibili izan, aurreko urtekoan baino bajoxeagoa izan zen, hor bazedogon zer ikusia bazuen baita ere eremu erdaldunetatik etorri ziren batzuk multzo oso sendoa egiten zutela, beraien hartan ezagutzen ziren, hizkuntza ohiturak oso finkatuta zituzten, horrek izan zuen eragin bat, baina, esperientzia interesgarri izan zen, bigarren txandan, 156 ingurukoa izan zen erabilera, pixka bajoagoa, logikoagoa ere bai, testu inguru erdaldunetagoa zirelako, baina oso ideigarria egin zitzaigun, bigarren txanda horretan, perzepzioak asko zindartsuagoa zirela. Hau da, galdetzen genienean, euskara asko erabili ote zuten, edo saiatu ote ziren, edo asko erabili, gustora erabili ote zuten, hoi kasu guztietan, 30ko txandak ziren, 30tik 26 txanda batean, 26 bestean erantzuten zuten, euskara asko eta oso gustora erabili zutela. Hori izan pixkat, baina gero galdetzen genienean, uste baino euskara gehiago erabili ote zuten, aurretik pentsatzen zutena baino euskara gehiago erabili ote zuten, lehenengo txandan, etzan erantzuna oso, bazan 30tik 9 edo esate zuten, uste zutena baino gehiago erabili zutela, baina bigarren txandan 30tik 20 esate zuten, uste baino gehiago erabili zutela, eta gaina horiek dira esaten dutenak gustora erabili dutela. Horren zaten, perzepzio hori oso indartsua da, orduan behar bada hizkuntza ohituretan, eragina ez da horren handia, nahiko altua da, 156ko erabilera altua da, baina gehiago perzepzio horiek dira oso interesgarriak. Beraien sentsazioa izatea, asko erabili dugu, uste baino gehiago erabili dugu eta gustora erabili dugu. Ez hori da pixka bat ideia. Eta hemen ere estrategiak garatzen jarraitu genuen, eta ondorio horietara iritsi ginen. Eta horren, 3. ikasturtera begira, aukera batzan jarraitza, modu berean, baina guazen beste aurrera pauso bat ematea. Esan genuen, txanda horiek orokortzea ezinezkoa da. Ezin dugu EAeko udaleku guztietan hizkuntza egoera soziolinguistikoak edo etxeko hizkuntza kontutan hartuta txandak antolatu, hori ezin da egin. Orduan, guazen saiatzera, ohiko udalekuetan estrategia horiek aplikatzea. Ez hori izan zen pixka da planteamentua, hori da Eusko Jaurlaritzatik planteatu zen, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin hitz egin zen, eta orduan hori ari gara aurten udaleku hauetan txertatzen, aplikatzen. Helburua ez da horren beste hizkuntza ohitura, ez dugu horren beste bilatzen hizkuntza ohiturak aldatzea, ze oso zaila da hori, dauzkagu txanda handiagoa dira, 70 parte hartzaile daude txanda bakoitzan, eremu nastuta daude, erabat, Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, herri diferente, ez dira elkar ezagutzen iristen direnean, egun gutxi daude, 7 egun daude, hor hizkuntza ohituren lanketa, eta gero amaitzen direnean, amaitu egiten dira, asko ez dute berriz elkar ikusiko, ez da hori helburua, gehiago helburua jarri dugu horretan, inoiz baino euskara gehiago erabildezatela, eta sentsazioa izan da dela gaina gustora egin dutela, eta pixka perzepzio hori izatea beraiek, eta orduan estrategiak horri begira aplikatzen ditugu. Orduan, aurtengoan egin duguna Gipuzkoako Foru Aldundiarekin landu, Foru Aldundiak txandak antolatzen dituenean, formazio saioak ematen dizkie koordinatzaileei eta zuzendariei, orduan formazio saioak eman dizkiegu Gipuzkoako lurraldeko txanda guztiei, Segura, Orio, Zarautz eta Hondarribiko udalekuetako koordinatzaile eta zuzendari jaso dute formazioa, materiala emantzaile, dena landu da beraiekin, eta gero Zarautzeko txandetan eginda lanketa berezia. Eta lanketa berezi hori izan da, gero begiralekin ere formazio bat egin dugula, jarraipen bat egiten ari garela, aholkularitza eskaintzen zaiela, hor gaude jarraipen hori egiten, pixkat eguneroko martxa horrena, ikusteko ze estrategia nola txertatu horretan. Hori da pixka bat ibilbidea.
Eta, bai, igual, egingo duten erderazko azalpena, eta gero, igual, estrategiai buruz, vale, salduko izue. Vale, entonces decíamos que el programa Mingaña Danza se ha realizado durante 2 años. En el 2017 se hizo una tanda, que fue en Mundaka, y en el 18 pues, se hicieron 2 tandas en Berriz. En la primera tanda, en la de Mundaka y en la primera de Berriz, se tuvo en cuenta la realidad sociolingüística, el entorno sociolingüístico de los participantes. Entonces se fomentaron que participaran un grupo que fuera de una zona, de algunas zonas muy euskaldunes, y otros participantes que fueran de zonas pues que no fueran tan euskaldunes, de otro tipo de zonas sociolingüísticas. Entonces, el objetivo era, cuando hiciéramos la tanda, que algunos mantuvieran el uso y que otros utilizaran mucho más. ¿Vale? Y luego, en la segunda tanda de Berriz, el año pasado, el objetivo era parecido, pero en vez de tener en cuenta el entorno sociolingüístico, se tuvo en cuenta el idioma de casa, que el idioma de casa de algunos fuera euskera y el de otros que no fuera euskera, y al mezclarlos, que algunos mantuvieran sus hábitos lingüísticos y otros utilizaran mucho euskera. Bueno, las conclusiones han sido muy positivas. El uso del euskera fue el más alto fue en la primera tanda, en la de Mundaka, pero tanto en las 2 de Berriz fue bastante alto, y sobre todo fue muy interesante la percepción que tenían muchos de los adolescentes que participaron en las tandas, porque la sensación era que habían utilizado mucho euskera, que lo habían utilizado muy a gusto, y que en muchos casos lo habían utilizado mucho más de lo que se esperaban antes de ir a los campamentos. Entonces, bueno, pues las sensaciones son muy positivas, y lo que hemos hecho este año es pues, dar un paso más e intentar aplicar esas estrategias en unos campamentos habituales, donde no se tenga en cuenta pues ningún criterio sociolingüístico o idioma de casa, sino, bueno, pues son los campamentos, están los que se han apuntado, los que están admitidos, y vamos a trabajar desde ahí. ¿Vale? El objetivo es el mismo, que utilicen mucho euskera y que disfruten utilizándolo, y que la sensación sea que lo utilizan mucho más que nunca, y para ello pues lo que intentamos es aplicar unas estrategias. Vale. Orduan, estrategiei dagokionez, 3 dira nagusiki estrategiak. Batzu dira oinarrizko estrategiak, eta Garbiñak aipatu denarekin lotuta dago. Orain dela urte batzuk landu genuen Beiralek asko egin dezakete izeneko gida bat, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin, eta hor plantatzen ziren oinarrizko estrategia batzuk aisialdiko jardueretan eta erabiltzeko. Eta udaleku hauetan egin duguna da hoien garapen bat. Oinarrizko estrategia deitzen diegu, eta da pixkat hezitzaileak ze jarrera hartu behar duen parte hartzailean euskaren erabilerarekiko, ze aktiboa izan behar duela, hezitzaile berritsuak deitzen diogu, eta da pixkat berritsuak izan behar duela jarrera aktibo bat, eta orduan alegina nola eskatu, errefortzu positiboak nola eman. Horren inguruan lanketa handia egin dugu, eta oso tresna interesgarriak atera dira hemendik, eta horiekin gabiltza, hori da bat, oinarrizko estrategiena. Bestea dira programazioan txertatzeko jarduerak, hemen daude hizkuntza jolasak, hizkuntza erabiltza ezinbestekoa diren dinamikak, hainbat tresna daude, hemen dauden tresnak asko ez dira berriak, lehendik ere ezagun ezin, edo hartu ditugu batetik eta bestetik, gehiago da, zer hartu kontutan programazioan txertatzerakoan, nola aurkeztu parte hartzailei, nola jokatu tresna horiek erabiltzerakoan, horri eman zaio garrantzia, eta hortik garatu da. Eta hirugarrena, eta hau nahiko berria da, baina oso bizi dagoena, eta dira hau bizi dinamikak. Ez pixkat euskaraldiarekin eta lotuta, orain dela 2 urte hasi ginean, gu honekin, baina pixkat hau bizi dinamika horiek, hau bizi jarrera horiek nola txertatu udalekuetan. Kontutan edukita aisialdiko programa bat dela, eta ondo pasa behar dutela, eta nerabeak direla. Nola egokitu, hau bizi dinamika horiek udalekuetara, eta urrats batzuk eman ditugu, dinamika batzu daude, eta esperientzia oso interesgarria daude horren inguruan. 3 estrategia horien inguruko lanketa egiten da, eta hori landu ditugu, eta urten helburua da horiek aplikatzea ohiko udalekuetan. Zailtasuna badaude, basatak una txanda motxak, parte hartzailea esente, hor zailtasun batzu badaude, antolatzaileen aldetik, udalekuak kudeatzen dituen enpresaren aldetik, eta harrera oso ona izan da, Begiralen aldetik jarrera oso ona, eta hor gabiltza, pixkatu hori denak lantzen, eta ikusi nahi ditugu ze ondorio ematen ditu. Zer dan erresa aplikatzeko, zer dan zaila, zer moldatu behar dan, zer garatu beharko litzaken gehiago, hortxe gabiltza. Eta horrekin lotuta, prestatu dena da argitalpen bat. Estrategia hauek jaso dira argitalpen batean, ez dugu ekarri, baina PDF bada eta interneten jarrita dago, lotura pasako zaizue. Orduan, estrategia horiek guztiak jaso ditugu, baina zehatz mehatz ondo landuta
edapena egiteko. Zagun nahiko genukena da, zalantzarik gabe Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak eta nahi dutena da, estrategia guzti horiek edatzea eta udaleku guztietan erabiltzea. Orduan, material hori prest dago, edozein esku dagoeneko, eta irailetik aurrera ja urtengo udalekuen ondoriok eta ateratzen ditugunean, saiatu beharko duguna da, aldan gehiena edatzen, urrengo urteetan eta erabila daitezen. Eso da pixka bat ideia. Vale. Entonces, decía que las estrategias que hemos aplicado en los campamentos son de 3 niveles. Uno serían las estrategias básicas, que partimos de un trabajo que hicimos ya hace algunos años con la Diputación Foral de Guipúzcoa, y son estrategias donde se trabaja qué actitud deben tomar los educadores a la hora de fomentar el uso del euskera, ¿no? Cómo tienen que trabajarlo, cómo pedir un esfuerzo, cómo dar refuerzos positivos. Son cosas muy básicas, pero muy, muy necesarias, y hemos estado desarrollando ese planteamiento, y hay unos planteamientos muy, muy interesantes que creemos que pueden dar mucho juego también en otros ámbitos, en todos los campamentos y también en otros ámbitos. Entonces, es un planteamiento, el de las estrategias básicas. Luego están las actividades para incluir la programación, que son juegos lingüísticos o dinámicas donde es necesario utilizar el idioma. En este caso, muchos de los juegos, de las dinámicas, existían desde antes, desde hace muchos años. Lo que hemos tenido en cuenta es cómo introducirlos dentro de la programación, cómo presentarlos a los participantes, qué tener en cuenta a la hora de llevarlo adelante. Entonces, trabajarlo bien, ¿no? Que no sea algo que se hace, sino, vamos a trabajarlo bien y ver luego las consecuencias. Y luego, y el tercer planteamiento son las actividades denominadas AUBICI, que ahora está muy de moda con el Euskara al Día y tal, pues AUBICI, Belarri Press, ¿no? Los roles, tal, y que vemos nosotros que es posible, y además es muy interesante introducirlos dentro del tema de los campamentos, de una actividad de tiempo libre de ese estilo, pero teniendo en cuenta que son campamentos, o sea, que es una actividad de ocio, y que eso lo tendremos que tener muy en cuenta, y que son chavalas de 12, 13 años, entonces que las características de la actividad se tienen que adecuar a esas condiciones. Entonces, hace 2 años ya hicimos un esfuerzo, el año pasado también, ya sacamos algunas conclusiones y algunas actividades muy interesantes, y este año pues intentamos trabajar ese aspecto también. ¿Vale? Y luego lo que hemos hecho es, vamos a probar este año estas estrategias en los campamentos habituales, y lo que se ha preparado es una publicación con todas estas estrategias de un modo detallado, y ya se ha publicado, es un PDF que va a estar en internet, que lo ha publicado el Gobierno vasco, que os van a pasar el enlace, y la idea es eso, pues esperar, ahora si alguien lo quiere utilizar va a estar disponible, y la idea sería en septiembre, una vez que saquemos las consecuencias, las conclusiones de este verano, de los campamentos de este verano, pues analizar cómo conseguir que esas estrategias se utilicen en todos los campamentos o en el mayor número de campamentos posibles. Vale. Hasta aquí, momentuz, un año. Vale. Bai. Kasu batzuetan bai, beste batzuetan ez. Oinarrizko estrategien kasuan ez. Oinarrizko estrategien kasuan gu zentratzen gara hezitzailearen rolean. Eta hezitzaileak nola jokatu behar duen. Hezitzaileak momentu batean igual alegina eskatuko die, baina alegina nola eskatu ere zaindu egin behar da. Orduan da beti da lagundu nahi izatetik, horrelako orduan, beraiek konstiente dira alegina eskatzen zaiela momentu batzuetan, baina modu positibo batean eskatzen zaie, refortzu positiboekin, beraiek etzaile ezer berezirik eskatzen. Oinarrizko estrategien kasuan. Jarduerak, programazioan txertatzen diren jardueren kasuan, ez da ere. Zehor jarduera bera da hizkuntza erabiltza eskatzen duena. Orduan, hor daude, hizkuntza jolasa direlako, edo badaude dinamika batzuk, hortan daudenak. Eta AUBICI kasuan bai, AUBICI dinamiken kasuan, euskararen erabilera konstientea da. Baino sartzen dugu jolas baten barruan, rol baten barruan. Hau da, ikusten genuen azan, ezin geniela besterik gabe eskatu euskaraz egiteko. Azuetako batzuk AUBICI, eta zuek eusleak zarete, euskaraz egin behar duzue, udaleku batzuk bezalako aisialdiko dinamika batean ezin dugu egin. Baina sortzen ditugu egoerak, non rol baten barruan sartzen dugun euskara mantentza. Hau da, batzan, ez dakite, nola ditzen genean, galtzagorriak. Orduan zaten, Zarauzko galtzagorriak, Zarauzko piratak. Eta orduan, Zarauzko piratek nola jokatzen dute. Zuetako batzuk izango zaten Zarauzko piratak. Eta Zarauzko piratek nola jokatzen dute. Kojoka biltzen dira, begi bat estalita eramaten dute, eta euskaraz egiten dute.
Orduan, denbora tarte batean, ez egun oso, ez denbora tarte batzuetan, bereik saraiatu behar dute, kopuru batek rol hori betetzen. Baina hor konstienteki egin behar dute hori, baina jolas baten barruan. Horren inguruan ari gara lanketak egiten, da ikusten ze emaitza ematen dituen, benetan lortzen da, ez dan lortzen, hori ikusten nahi dugu. Bai, Zarautzen lau txanda dira, uztaila osoa, orduan da astebeteko lau txanda dira. Orduan, lehenen bigarren txanda amaitu da, orduan erdia egin dauka, ze horretan, eta gelditzen dira beste bitxanda, gaur hasiko da, pentsatzen dut, hirugarren txanda, eta beste bitxanda falta dira. Ideia zan, asmoa zan, lehenengo bitxanda hauetan, guk, ekainan egin genuen lanketa, koordinatzaileekin da zuzendariekin aurrena, gero begiralekin ere bai, saiatu ginen programazioan hainbat gauza txertatzen, hor zailtasun badago, ze txanda motxa izatean, eta lehendik programazio bat, lehen urtetatik ere izatean, gauza berriak sartzea ez da erresa, hor bagenituen, baina, oso jarrera ona erakutsi dute, eta horri biligara, gauza batzuk beste batzuk ez, beste batzuk moldatu, horiek prestatu ziren, eta gero, lehenengo bitxandetan, guk egin diegu oso jarraipen zorrotza. Oso biligara, bertara joanez, galdetegia pasatzen, jaso, ikusi zer hobetu behartzan, oso gainean egon gara. Eta gero, urrengo bitxandetan, azte hontakoan eta urrengoan, printzipioz gu nahiko kanpora geldituko gara. Zer ikusi nahi duguna da, berai esperientzia bat eduki ondoren, gu kanpo geratuta ere, ea nahiko erresa ote den estrategia horiek aplikatzen jarraitza. Eta gero bai jasoko ditu dola galdetegi batzuk eta ondori batzuk hori ere konparatu alizateko. Piskat hori da ikuspegia. Eta gero dauzkagu, oinarrezko formazioa soilik landu dugun udaleko horiek, Hondarribikoak eta horiek, ebaluazioetan eta pentsatek kontutan hartuko dugula, baina berezekin Zarautzko hortan zentratuko gara. Bai, hori ez da ipatu. Sare sozialena egin genuen batez ere lehen urtean, ez da urtean oso zaila zen hori egiteko. Oen dela 2 urte saiatu ginen, lehen urtean gehiago. Sare sozialekin ikusten genuen beti esaten diegula nera behi eta sare sozialak euskaraz erabiltzeko eta ze tresna dauden eta guazen beste buelta bat egitea. Guazen sare sozialak erabiltzea hizkuntza erabiltzeko tresna moduan. Eta orduan programazioaren barruan txertatu genituen beraiek bideograbazioak egitea, holako dinamika batzuk egitea, egunerokoaren laburpentso batzuk egitea, eta orduan beraiek grabazioak egiten zituzten, sare sozialetara ego, horrelako dinamika batzuk sortu genituen, eta nik uste oso interesgarria zala, lehen urtean ere hankamoz gelditu ginen, nik uste beste pausoa bat zegoela ematea, baina hortxe gelditu ginen, eta horten ja oso zaila ikuste genuen. Foru Aldundiaren udalekoak izatean, hor ja irudien erabilera, gauza ikuste genuen oso komplikatu izango zala, eta zentratu gara beste hiru estrategietan. Aurten ez dugu kontutan hartu. Baina oso tresna, nik uste, aurrera begira ere oso kontutan hartzekoa dela. Gauza asko egin daitezke udalekoetan sare sozialekin. Bueno, eskerrik asko. Bai.